Amagos. Masei. Obey. Pat. Obey, Tavi. Obey, Tavi. Irurogeita hemezortzi kiloko erretangularra. Dakizuten bezala, harri pisu handiena jasotzeko ibiltzen den harri mota da, eta udanek ere hola ibiliko. Bi minutun. Bi minutun, aderba, zema jasoldi ematen dizkion, irurogeita hemezortzi kiloko erretangular harriari. Hamabost urte ditu, eta momentun, pixkanaka, pixkanaka, urtero, urtero, goraka da, latza egiten ari den argaztalia. Eta hortxe da. Hori, hori, elegante. Hortxe doa, bigarren ale mila. Apodan, eh? Hor sondo. Hori, hori. Bi ere bai. Argitzeko, txalekua dana argazkiz beteta dauka. Bere famili ibilitako aitonak, ateak eta lanak ibilitako argazkik. Badu berriro ere. Oso ondo, hiru ere bai. Apodan, eh? Hori, hori, hori txeleze bate. Bi minutu. Tondonen, hain behar izango da. Bere lana, hobetzen saiatuko da. Hortxe da, hasi da. Bi. Apa, Mikel, eh? Lau. Beatzi. Ama. Maika. Amabi. Amairu. Amalau. Amabos. Amabos asaldi. Bi minutu. Hortxe duzu. Ba.
Bi. Hiru. Oso ondo imar, eh? Venga. Zazpi. Zortzi. Behatzi. Amabi. Amairu. Venga, besteate bai, eh? Amalau. Aurten aste asun, urra nauzi. Eta hortxe duzue. Hori jotara lanean. Hora sondo, ba. Bi. Atxak itxiz dituna. Bost. Sei. Venga, udane. Zazpi. Zortzi. Behatzi. Hori, hori. Behatzi jasoaldi. Harri kulguari. Goyen.
Ahora está la chama y todo. Vale, como pañoc. Eskerrik asko emandako animoak, txaloak, eta askotan esatetena, errespetatik bakarrik ere, merezi duzu.